Hemen migarrengo platera egiteko Mikelekin. LH zeitik zatoz, ezta? Bai. Ainhoan gela berdinen jarraitzen dugu. Hori da. Zuk hasieran esan duzu, zer egingo duzu, baina berriz esan. Oiazko tiratxoak gusanito hautsarekin. Gusanito hautsarekin. Oantxe esplikatuko du zer dan. Osagaiak esango izkizuet. Oiazko bularra, arrautzak, esnea, piper beltza eta gusanitoz. Listo, Mikel, esan ditut osagaiak eta martxan hasiko geha, ezta? Bai. Hori da. Lena hau oso ondi hori. Ondi alda. Bueno, Politikan ebaki. Hori da. Artista sukaldian jakin dutzeala, ezta? Bai. Nola da. Hiruan aitatik zarrena zeuzea, berri hor afaia eta preparatu imerretxian. Bueno, amai laguntza jot noiz Hori bat. da. Hiruan nahi arrebazazte, mutila, Ni bakarrik. zu bakarrikan. Orduan etxeko binezkak ondo zaitu bihar. Bueno, eta bai nire bai baina. Hori da. Zu lazai, bien artean ondo zaituko zaituzte. Nola dute izena? Elena, Gaztienak eta Maria Zarrenak, hori da. Ardikoak Maria eta Elena. Bai. Mendikan muxo ondio abialdu duzu. Ondo. Zukaldian jartutia zer da zuretzeko afizio bat? Afizio, ez da, ez? Gustoko lan bat? Bai. Gustoko lan bat, ez da? Hori da, ze ona. Listo. Guain hauek... hemen. Ezin zartuko ditugu? Bai, hemen. Bai. Hori da. Gutxin horrela hor, birundingo ditugu, ez da? Pixkatien euki hor mazeratzen bezala gustu hartzen, hor xukatzen, ez da? Bai. Hori da. Euskaiuan 5 minutu. Hori da. Arera emango da, torrua. Arki. Gatzak egon noiz botako dizu, geho? Bai, geho. Espani, izan txuk maztu. Zintzen. Ondo prestatuta ekarri du platera, eta etzai astuko. Listo, Mikel. Antxela badet, osgailuan, eta beste pausua. Orain gusanitosak zatit. Berrindu txikitu? Bai. Hori da. Apurtu, ezta? Bai. Gusanitoz eta hogi berrindua, hogi arrailatuak intze gaizki? Ez, baina gusanitosak inen bat dago. Hori da. Bakizuek artiak. Horrela. Arkia. Gusanitoz melindetako, azkaltzeko, afaltzeko. Horrela nahi esan. Zu baldakizu lehen da biziko aldiz dala, gusanitu ez egin iten dela txorienen. Zuza, lehen da bizikoa, Bai. Oan bitartian ogila gora, ogila bera, baina gusanitu ez egin. Horrenen aldiz? Guain arrautza. Arrautza. Hauxi da mintxa reservatukoet. Hori da. Aizut eskolan zer, euskeraz, ondo. Bai. Eta gero hizkuntza, frantzesa, inglesa, zer ematen zuen? Inglesa. Inglesa? Hortzen da Wyomiko neska bat, guri inglesa erakustea. Izena du Sonia eta tendeu berekin jolasak inglesa ikasteko. Eta Sonia zer da berez? Hemengoa o azerritarra, oza, Wyomiko ez da zuen, bertakoa da? Bai. Gatorriz bertakoa ez da? Bai. Beharki ba. Eta hori nola izaten da, inglesiko klasean nola izaten dira. Beha, zartuta zituen zezaten zu, good morning, how are you, eta hola? Bai. Eta listo, dana zuzenien ingelesez. Bai, ezke beak ez dakizu ondo euskaraz. Hori da, hobeto da orduan beak indezala ingelesez, eta zuek ulertuko diezu, ez da? Bai. Hori da, truko bat hori zen, ez da? Bai. Eta zuek idatziz eta irakurriz da dana dakizuen hori dana, zaiatzen zazte berekin, hitzein bakarrekan, entzumena lantzen, ez da? Eta goitzein soltura hartzen, bai. Ondo, trukoa. Ondo. Hau jan, listo. Hori listo akaso. Bale, ba. Hortxe utzi. Buelta eman, berki. Listo, hau garbitzea. Bai. Zuan, garbitzea izan detenean, zukaldean itentzu bineko baita ere jaso eta garbitutare, bai, dana, ez da? In bakarrikan ez, ez da? Bai. Zukaldeari txukun mantendure, bai? Bai. Ona. Jaungo jain da zeak. Ekartzen ehaltzu? Bale, ba.
Pixkat bilunduko zian. Hori da. Bale, guain... Bota olioa. Olio bildurri gabe, ez da? Hor bertan frigitun ditugu. Bai. Guain... Hortik anate ditugu. Esne pixkatzen du, kusenetaz eta jarri. Bai. Eta piper beltza noiz botatzen duzu? Bai, geho, Bale. botatzen du. Dana gainean jartzen janean botatzen da. Eke. La gusanito esan daitik. Arki. Eta, aizu, aztien behin dare, ezak, mandatuak eta egiteare jungo zea da, ezta? Bai, Erosketak eta larun egitea. batetan botatzen. Larun batetan. Hori da, ondo. Aurrez zeiten duzu, listatxo bat eta horrela? Baina benotik jo? Ez, amak egiten du, eta zu laundu geho, listori, dana erosten hortikan, ezta? Bai. Erki ba. Bai. Erki. Ezin gabe konzentratuta. Gelakoak egun hauetan bakazioetan erki da ditzazte? Bai. Bai, zu atzore bai eta gaurtikan aurra ere bai. Baina gaur itzein da gina ben, honet hori bertzinula, zukaldean jartutea eta gustora. Eta zure gelakoak antxe nongo dira, oantxen guri zuzenien ikusten. Muxo handia bialdu zu, muxo eskuakin, eskuakoko eta eskazu baina. Gelan izenien etorri da, LH6. Be. Hori da. Guain hau jarriko dugu. Hori da, bai. Horrena bat bozazazu, hor kurjinte puntu eman berko diezu, ezta? Bai. Arke. Bota beste bat, hortxe. Olioak beti kontuz, errespetua, ezta? Bai. Dana gabituko dira, bota. Listo. Jo ordena, zen egin bota den lehen da bizi. Bai, Hori da, arke. Bale, guan iruditzen zasunean, hasi buelta matenen, lehen da bizi bota deun nahi, Hori da. Beste pixka gehiago lako lio. Hor azkatu zazu. Danak zultu azkau. Listo, guain... Hasi ba. Taka, vuelta. Hori, hirugarrena. Laugarrena. Tak. Azkena. Jake. Ja, horre. Bai. Zua jetxuko dut bazpanen. Listo, bere berotasunien egiteko. Bitartean gogoratu guztioi nun gabiltzan, Zumaian, Gipuzkoan, hori da. Badakizu ikuslea ditugu, bai Arabarakoak, Bizkaikuak, Nafarrotekan ere batzuk ere bai, iparraldekoak ere bai, leku askotatik ditugu gure ikusleak, txorienen. Bai. Egunero, Bazkalonduan, prezgu ikusteko. Gaurko honetan, Zumaia herri guztia, baina beste ingurutatikan ere bai. Hamaika urte 12. eta badakion zerbait, ez da? Ondo utzi? Bestela, hori da. Ondo, bestela gero hori zemarin bazau, erringo gehiaka. Gure... Hori da. Behin. Arki. Listo. Bueno, platera apaintzeko momentua. Horren guain. Platera aukeratu duzuna oso modernua da, Beltza. Politenak aukeratu, Eta... Beste bat. Hori da. Beste Guain- txikia hori polita, hori jarri zazu. Mentxe. Guain tomatiak erditik. Ake.
Hau gordeko ditugu, hor, kutxio txiki bat. Kolore pixkat emateko, ez da? Bai. Koloria gustua eta platerean jartzen den gauz guztiak jateko. Osagai guztiak jateko. Naiz da belarra eta berdia izan, Lana. Pero, zati bat. Moia? Moia. Eta barru zer? batzuk, barruak. Hori da. Horrela. Hori eta gorri. Ospila garritzazu batak. Piskat honela. Eta hementxen. Igual olio piskat hola batako dio bai, piskat gozatzeko akarritzazu olio putua. Hori da. Eta hemen nindu dizula marra bat honela, tak. Oie, gainetik gana da. Earki. Hori da. Eta hemen limoia, nahi izanezko limoia erabili, baitaren limoia ere bai, ez da? Bueno, Mikel, itxuraz, zolagarria gure xefaren azken ikutuak ezan, eta azken kontuak ezan behar ditugu. Kirola kontuak, ezta? Bai. Hoxe, ezan da bezala pagatoz. Oilasko bularrak tiretan egin, esnetan bigundu eta osgailuan zartu. Guzanitoak pirrindu. Oilasko zatiak guzanitotan bildu, piperrautz beltza ipini, arrautzetatik pasa eta frijitu. Limoia, berroak, perrexila eta tomate txikiekin apaindu. Bai, Mikel, gatza aztu botatzea? Ez, gusanituak ematen dioten tokiakin gatza ez du behar. Bera, bera. Ea, zetok ematen dio orduan guzanituak? Arrazezu, honek ezak gaz falta ikan. Eta animatu zaitezte, hoi arrailatu gaurkoa bingo zutzi, eta zarreta helduta gazteok guzanitozekin frijitzen. Benetan, kurruskatu ikutu hori, benetan berezila. Bai, bai, bai. Baleko platera, ona. Aizu, ni badakizu kirolan ona zehala, Bai. Bai, ezta? Bai. Futbolian, eta batik bat, Pelotan. esku belotan. Eta hori dana kontatzeko eta koordinatzailea bea etorri zau. Balek zein etorri dan? Lander. Lander. Kaixo, Lander. Apa, kaixo. Arratsaldeon. Zemoz? Ondo. Ez gehien bat, ezateatik badaki kirolan una dala, pilotan daula. Bai. Eta uan hasiko zazte, o martxan zabiltzazte. Bai, bueno, ja nik badia 6 urte, Santa Joaquina eskupelota txapelketa antolatzen hasi ginela. Eta aurten pixka berezila izan da. Ze otsailean txapelketa hori sortzen lagundu zian Josean Elorza Maxua hiltzan. Hori da, bai. Eta, bueno, aurten izan da pixkat bere omenez edo Amerikan aurrea Josean Elorza memoriala edo izango gana, ez? Bai. Eta urtez urte, Alkarrekin manian, ez da? Eta jendetza exitua daka baita ere, ez? ekiarri, ja. Bai, zenbat aurra apuntatu dira? Aurten 151. 151. Eta esan horietatik erdileak pasatxo neska diala. Neska, ze animatuak, Gauza buelta ematen nahi da, Ondila. Earki. Eta hori zer ordutan antolatzen zu? Arratzaldetan, egualditan? Antolatzen dugu jolastu ordutan. Bai, hori garaibateko rekreua zan, ez da? Hoxe. Eta zu, Lander, kontrolatzen dituzu talde guztiak, eta baita ere juezan, epaile, ez da? Epaile honi inbertzean, partido bakoitzean. Osea, batzutan, Lander, uneako eta txarreako, ez da? Hori da. Baitu, eta gehien bat, zea hori, ez? Errekreua nola esan zu? Jolastu ordutan. Jolastu ordutan. Bokailo bajateko da, aztik ez Ez zuen da, baten, denbora egoten. Jata txerriñak orduko, ez pelota papelak hartu, eta venga, bera. Hori da. Eta gane dute, zai, Hori, zai. Ba, ze proposamen ona, ez da? Bai. Egia zan, ja, 6. urtie, eta nik uste dut horrek ez duela etenik izango gintzat. Bale. Ikaslien erantzunarea nola oso nahi izaten da, Aurrea. Ba, bueno, eskerrak eman, animatu izan azure etortzen Bai, bereiekin, eta hori jarraitu, Harki. Ba, bueno, gaur bagoaz, gaurko batikan, eta bakizu bihar beste saio bat izango degula, baita ere, Maria eta Jose ikastetxea Zumaitikan datoz, eta beraiekin bihar azken eguna, baina gaur bagoaz. Aio, gelakuai, amai, danai, arreba eta danai. Bueno, ondo izan, bihar arte.